Aurkezpen honetan, lege berria dela eta ikasbidean burutu dugun txosten aldaketaren xehetasunak azaltzea nahi dugu. Aurkezpenean zehar, honakoak azalduko ditugu. Lehenengo, ebaluazioaren definizioa zein den. Ondoren, zertarako ebaluatzen dugun. Hirugarren puntua, zer lortu nahi da kurrikulum berriarekin. Eta laugarren puntua berriz, nola lortuko dugun hori. Bosgarren puntu batean, kurrikulumaren funtsezko alderdiak zeintzuk diren azalduko dugu. Eta azkenik, inikan notak nola ikusi ditzakezuen ere azalduko dizuegu. Hasi gaitezen ebaluazioaren definizioarekin. Lehenik eta behin, ebaluatzea zer ez den azaltzea nahi dugu. Ebaluatzea ez da penalizatzea, ez da saritzea ere, ez eta ikasleak etiketatzea. Ez da soilik kalifikatzea, eta ez da konparaketak egitea. Zer da orduan ebaluatzea? Umearen garapen edo eboluzioaren momentu bateko argazkia ateratzea da. Ebaluatzea estrategia bat da, neurtzeko, erregulatzeko, kalifikatzeko, akreditatzeko, aukeratzeko eta orientazio bat emateko. Jakin behar dugu ere, ebaluazio mota desberdinak daudela. Hasierako ebaluazio baten, ikaslearen diagnostikoa egin behar dugu. Horretarako, izan zenituzten aurrez aurreko bilerak tutoreekin. Ebaluazio formatiboa berriz, etengabeko atzera elikadura ematean datza. Eta bukaeran, orain egokitzen zaigun bezala, txosten bat jasotzea izango litzateke helburua. Badago, Neu San Martik idatzitako liburu batean agertzen den esaldi bat, eta hori hemen partekatzea nahi izan dugu. Zailtasunak errekonozitzea bideratzen duen ebaluazioari gabe, eta zailtasuna gainditzeko bideak aurkitu gabe, ez dago aprendizairik. Baina orduan, zertarako ebaluatu behar dugu? Ebaluazioaren helburua zera da. Informazioa jasotzea ebidentzien bitartez, jasotzen dugun informazio horren inguruko hausnarketa egitea, eta ondoren hartu beharreko erabakiak hartzea. Ebaluazioak indarguneak eta ahuleziak hautemateko balio digu, ikasleari aurreratzen laguntzeko eta gure jarduna egokitzeko azken finean. Ikusi dezagun orain, kurrikulum berriarekin zer lortu nahi den. Lehenengo, hezkuntza sistema modernizatzea nahi da. Errealitatearekin lotzea eta ikaskuntza esanguratsua eta konpetentziala bultzatzea. Horrela, ikasleekin sormena, pentsamendu kritikoa, kolaborazioa, kooperazioa, jasangarritasuna edo IKT-en erabilera sustatuko dugu. Beste alde batetik, kurrikulum berri honekin berdintasuna sustatu nahi da, eta inklusioaren printzipioa lantzea. Arreta pertsonalizatua eskaini nahi diegu gure ikasleei, eta zailtasunen prebentzio eraginkor bat ere egin nahi dugu. Bestalde, emaitzen hobekuntza sustatu nahi da. Zailtasunen detekzio azkarra egitea eta hauen aurrean ebaluazio hezigarri bat burutzea. Azkenik, hezkuntza sistema egonkortzea da kurrikulum berri honen helburua. 21. mendean ditugun eskakizunei erantzun egokia emateko norabide bat ezartzea nahi du. Baina nola lortuko dugu aurretik aipatutako guzti hori?
Gure ikasleekin konpetentzien lanketa indartu behar dugu. Baina, zer dira konpetentziak? Edo hobeto esanda, zer da konpetentea izatea? Konpetentea izatea zera da? Alde batetik edukiak barneratzea eta beste alde batetik barneratutako edukiak aplikatzen jakitea. Ikusi dezagun hau adibide batekin. Demagun, ikasle batek zatiketak paperean egiten dakiela. Baina, kromo sorta bat lagun talde baten banatu beharko balitu, banan banatu egiten ditu. Orokorrean zenbat dituen zenbatu beharrean eta bakoitzari zenbat dagozkion kalkulatu beharrean. Beraz, ikasle honek zatiketa algoritmoa badaki, baina ez da gai errealitate batean algoritmo hori erabiltzeko edo aplikatzeko. Beraz, jakitea ez da nahikoa. Ikasleak dakiena aplikatzen jakin behar du. Ahalik eta egoera errealenetan planteatzen zaizkion arazoak konpontzeko. Taldean lan egin behar izatetik hasi eta ekosistemei, landarei eta izaki bizidunei buruz dakienaren arabera, ingurumena errespetatzea zein garrantzitsua den azaldu behar izatera arte. Ikusi dezagun orain, kurrikulum honen funtsezko alderdiak zeintzuk diren. Ikasgai bakoitzean, konpetentzia espezifiko desberdinak ditugu. Arloari dagozkionak. Azken hauek izango dira, modu laburtuan, zuen seme-alaben bi txostenetan agertuko direnak. Ikasgai ezberdinetako konpetentzia espezifiko guztiak aldi berean, funtsezko 8 konpetentziekin lotuta daude. Ikasturtea amaitzean, familia bakoitzak bere seme edo alaben funtsezko konpetentzien lorpen mailaren inguruko informazioa jasoko du. Hauek izango lirateke, ikasleak lortu behar dituen 8 funtsezko konpetentziak. Txosten berri hauetan, ikaslearen datuaz gain, ikasgai bakoitzaren konpetentzia espezifiko guztiak agertuko dira. Eta hauen alboan, konpetentzia horien garapen barrak agertuko dira. Hauek esango digute ikaslea zein mailatan kokatuta dagoen. Hasierako maila, tarteko maila edo maila aurreratuan. Gauza bera, ikasgai guztietan. Ikasturte amaieretan ere, txostenaren azken atalean, funtsezko konpetentzien garapen maila agertuko da, hemen ikusten dugun moduan. Eta beti, irakasle ezberdinen oharrak amaieran agertuko dira. Hasierako mailan kokatuta egoteak, ikasle horrek konpetentzia garatzen hasia dela, esan nahi du. Baina oraindik ere, konpetentzia horretan bide luzea duela egiteko. Tarteko mailan kokatuta egoteak, ikasleak konpetentziaren garapen egokia daramala, esan nahi du. Nahiz eta oraindik ere badituen hainbat aspektu hobetzeko. Maila aurreratutan egoteak, ikasle horrek konpetentzia oso garatua duela, esan nahi du. Erraz maneiatzen dela eta maila altu batean konpetentea dela, hain zuzen ere. Gogoratu, ebaluaketa garapenaren momentu bateko argazkia moduan ulertu behar dugula. Eta garapena ez dela lineala,
askotan gora berak egoten direla bertan. Honekin esan nahi duguna da, ebaluaketa bat amaitzerakoan, ikasle bat tarteko mailan kokatuta egoteak ez duela esan nahi bai edo bai handik igotzen jarraituko duenik. Baliteke, hiruileko batetik bestera, bere garapenean beherakada suertatzea, hainbat alorretan, eta honek konpetentzietan islada izatea. Azkenik, txostenetan ikusten duzuen bezala, gertatuko da ikasgai ezberdinetan konpetentzia espezifiko guztien garapen barrak beteta ez egotea. Honek ez du esan nahi ez gaudenik konpetentzia horiek lantzen, baizik eta ikasleari denbora gehiago eman behar diegula modu eraginkorrean ebaluatua izan dadin. Aurkezpen honetarako erabili ditugun iturriak hauek dira. Alde batetik Euskal Curriculum Borradorea eta bestetik Neus Sanmartik idatzitako liburua Evaluar y aprender un único proceso. Eskerrik asko zuen arretagatik. Edozein galdera izango bazenute, azpian duzue erabili beharreko posta elektroniko helbidea. Batzorde pedagogikoa abildua ikasbidea.net